Bilboko Euskal Coaching egitasmoaren barnean hitzaldi eta tailerrak egiten jarraitzen dugu. Kasu honetan, Birjinetxe ikastetxera hurbildu gara Ainara Ramasko saskibaloi jokalariarekin batera, ulermena, idazmena eta irakurmena lantzeko asmoz. Kirolariari buruzko informazio jaso zuten, Ainarak bere burua aurkeztuaz eta gaztetxoek galderak eginez. Zein da zure kanpoan izan da? Amairu eta aukeratu nuen, niretzako zensorako beti zenbaki horregaz, da hartu nuen. Da horregaz gari, ikitzikitak. Duen saspiko. Ikitzikitak. Ikitzikitak. Saspiko. Sartu ditu, lau kilodute, Jasotako informazioarekin taldeka idazlan bat prestatu zuten kirolariaren deskribapenarekin eta azkenik denen aurrean irakurri zuten idazlan hori. Saioa bukatzeko, kirolariak sinatutako postalak banatu zituzten, argazkiak atera eta koikili aterpetzean egonaldi baten zozketa egin genuen. Zer iruditu zaizue gaurko egitasmoa? Niri iruditzen zait nahiko positiboa izan dela. Batez ere, eskolan daukagun problema batez da euskera nola bultzatu. Haiek normalean badakite hitz egiten, baina euskararen erabilera oso baxua da. Orduan, guretzat oso importantea da, haiek ikustea, eskolaz aparte beste mundu bat dagoela, eta mundu horretan euskara ere erabil daitekela. Horregatik oso importantea dela. Zuek, batez ere kirol munduan mugitzen zareten jendea, ona etortzea eta haiekin hitz egitea euskaraz. Nire ikuspuntua euskararen aldetik, nabaritzen zen hasieran pixkate urduri edo urduritasuna hori euskaraz hitz egiteko, gero azkenean solte dire eta nik uste hobeto joan dela. Eta gero tailerra egiten umen aldetik, eurek batera lan egitea, ideia ona, oso ona da. Ez batek egitea, azkenean danek parte hartu dute, da nik uste ideia oso polita, tailer oso polita. Indarra, da ez galdu, inoiz irriparra, barra. Daramatzate gutxienez 8 edo 9 eguna prestatzen. Orduan, ekintza aukeratzerakoan, erabaki genuen neska bat oneatetzen. Eta ponderatzeko neska bat. Eta haiek ikus dezaten neskak hor gaudela, mundu honetan gaudela, presentzia handia daukagula, eta gero tandarro izan behar gero. Eta horrezagatik bat erabaki genuen neska bat etortza ona, motiva izan beharrean. Eta egon dira supermotibatuta, supermotibatuta. Eta gainera gure eskolako arazori larriena da, batez ere euskera lantzea, irakurtzea, haiek ez lotzea, haiek lotzen dut euskera eskolarekin, besterik ez. Derrigortasunagaz, ez? Hori da. Nik eskertzen duzu. Zalantza, aiai badator, jauneko arrantza, kalimotxo. Beraz, gure egitekoa bete dugulakoan, Eusport eta Gran Hostel koikili aterpetzeko kideok eskerrak eman nahi dizkiegu Bilboko udalari eta Birjinetxe ikastetxeari bidea elkarrekin egiteagatik. Guztion artean, igo dezagun euskara gailurrera. Begira den alde, eskutanka, ari pare pare.